aurkezpenak ilusio berezize egiten deusku, izan be, 2 urte luzeren atzetik, normaltasunez antolatzera guzelakon ekintzek, ezta? 2 urte horretan antolatu izan doguz ekintza batzuk, baina beti eukidoguz urtegi murrizketak, edo eukidoguz aforo murrizketak, normaltasunez prestatzera guez ekintza desberdinek, eta horrek ilusio nahitzen gaitzu. Kultura urteko 365 egunetan kontsumitu behar badabe. Jakin badakigu udien proposau edana ekintza kulturalak egitie, antolatzie eta disfrutetie. Alde batetik eguraldize gaitzik, beste batetik oporraldizek gehiago izaten direlako eta kultur ekintzetan parte hartzeko joera gehiago eukiten dugulako. Azke 2 urtietan egoerara moldatzen saiatu izan gara, dana dala be. Ez da bat ere erreza izan, alde horretatik eskerrak emon gure alde batetik udalien eukidogu zen langileei, egin dauien alegine gaitzik ekintzek moldatzen eta topaten egokizek izan dizenak momentu horretarako, eta beste batetik kulturtaldiei eta ekintza desberdinek antolatu dabezanei. Guztiz hori eskerrak emon. Baina garaizail horrek alde batera utzita, normaltasunaren bidean goaz eta jakin badakigu bermiotarrak gogo handiz gagozala danok kalera urten eta gozatzeko ekintzetaz. Gogo honek gure egin gure doguz eta saiatu gara herriko kultur taldiekaz elkarlanien egitarau oparo bat antolatzen. Bermeok eskaintza zabala izango dau aurten, adin eta gustu desberdinetara bideratute. Antzerkizek eukiko doguz, musika kontzertuek izango doguz, ipuin kontalarizek, kirola, erakusketak, danetik egongo da. Eta orain, Susanak azalduko deusku, ekimenez ekimen, eta hilerik hile, udaldizen zein motatako ekintzak egongo diren. Hemen egingo dugun aurkezpen orokorra izango da, eta gero zelan zuen ekintzek hurbilduten, joango gara, zehaztasun gehiagaz, ekintze horretaz, azalpenak emoten, ezta? Bai, hori da. Orduan, adibidez, ekainean gauz, aldugu esan, zelan besteak beste Magurioz jaialdia izango dugula, Izarro Bikers taldearen eskutik. Ekitaldi hori izango da, ekainaren 17tik 19ra, eta bertan barruen egongo da betiko moduen, kontzertuak, arropa erosteko aukera, motorrak, stuntband, hainbat gauza ikusi ahal izango duguz. Hilabete honetako ekintza, dana dela, ekintzak harinago hasten dira, eta adibidez ekainaren 10ean ipuin kontalari bat izango da udal liburutegi zen, Elsiz Salvadorren eskutik, hortzadarra izenekue, anistasunari buruzkoa. Gero, hurrengo gunean, ekainaren 11en beste ekitaldi bat izango da, ohikoa izaten zana lehen bebai, eta da, Alkartasuna dantza taldearen umeen dantza saioa, hartza frontoian. Gero, azkenengo asterantz, hirugarren asterantz joango gara, eta hainbat ekitaldi egongo dira horretan. Adibidez, ekainaren 21ean, ikasturte amaierako jaia izango da arratsaldez, Lameran eta Erriberan eta Erreten Lameran. Aste horretan bebai, ekainaren 23an San Juan Bizpera ospatuko dugu. Urtero bezala, Goiko plazan sua egingo da, eta sorgindantza ikusteko aukera daukagu, eta baita musiki entzuteko. Hurrengo egunera, San Juan egunean, Gaztelegoatzera joango gara, San Juan egun hori bereziki ospatzera, eta gau horretan erromeize bat izango da Lameran, bebai.
Eta gero, hilabete honetan, hilabete honetako ekintzak amaitzeko, Jasber jaialdia izango da, ekainaren 29-tik uztailaren batera. Uztailean, gauza berezi bat edo izango da, mandabatetik hainbat eguaztenetan, eguazten guztizetan egongo dira umentzako ekitaldiak, eta ostiraletan beste kultur ekitaldi batzuk izango dira nagusi zentzat bereziki. Baina, hainbat izango dira, hil horretan egongo diranak. Orduan, lehenengokoa izango da, uztailaren 2, Alkartasuna dantza taldearen dantza saioagaz. Gero, uztailaren 6, adibidez lehenengoko asteazkena izango da umentzako ekitaldi berezi bat, ondar tailer bat egongo dalako. Kamioi baten ekarriko da bie area, eta artista batek figurak egingo dauz, umeak ikusteko eta ikasteko, beragaz. Uztailaren 8, 2 ekitaldi egongo dira. Bat, Gorefest jaialdia, gazte eta nagusi egi zuzendutakoa, eta bigarrena izango da Pirritx, Porrotx eta Marimototzen jaialdia, hartza frontoian, hori txikientzat. Beste hurrengo astean, uztailaren 13 adibidez, eguaztenean, eta Aldezarran, hori bebai komenta behar dugu, aurten Aldezarran, hainbat ekitaldia egingo dira. Orduan, aukera dago zanean, ekitaldi ezberdinak Aldezarran egongo dira. Eta kasu honetan, uztailaren 13an, kale antzerki bat izango da umentzako, Malas Konpainiaz zirko taldearen eskutik. Uztailaren 15an, kaleko zinea ikusi ahal izango dugu bebai Goiko plazan. Uztailaren 20an, umei bideratutako ekintza bat izango da bebai Aldezarran, eta hurrengo gunean, uztailak 21 Madalen bizpera dalez, Bastarreko jaiak ospatuko dira, Bastarren. Eta bebai egun horretan, arratzaldien hartza frontoian, lehenengoko Bermeoko hiria Inpeska Atulno Pilota Festivalaren 2. partida jokatuko da frontoian. Urrengo gunean, uztailak 22, Madalen eguna ospatuko dugu, 2 urteren ondoren, gogo handiz hartuko dana. Uztailaren 27, barriro eguazten baten, umeak ukingo da bie zirkutaier bat, Aldezarran, Bastarre eta Talako etxeak alien, eta hilaren 29 beste kale antzerki bat izango da, kasu honetan nagusi zentzat, Hortzmuga taldearen eskutik. Eta hile honetan ondino beste ekitaldi bat izango da, uztailaren 30an organo kontzertu bat, Urdaibaiko organo jaialdien barruan. Eta dela, hilabete honetan zehar bebai, eukingo dugu erakusketa bat, Bizkaiko Batzar Nagusiak antolatutakoa. Eta baita, uztailaren 29tik abuztuaren 7 arte, liburu azoka egongo da Lameran. Orduan ja, abuztura heltzen gara, eta urtero bezala Bermeoko musikastearekin hasiko gara, izango dana abuztuaren 1tik 5, zapatu horretan abuztuaren 6 Aiko dantza taldeak dantzaldi bat eskainiko dau Lameran, eta abuztuaren 12 Galerna jaialdia izango da. Abuztuaren 13an Alkartasuna dantza taldeak ohiko folklore jaialdia antolatuko dau, eta abuztuaren 16an San Roque eguna Talan ospatuko dugu. Abuztuaren 29 San Juan de Goiatu eguna be izaten da. Eta hile honetan bebai beste erakusketa bat egongo da, 2. amabostaldian, abuztuaren 2. amabostaldian, eta Bilboko Arte Ederren Museoaren erakusketa izango da. Lameran ikusi ahal izango duguna. Honek diez, ekitaldizek udan zehar egongo diranak. Ikusi dugun moduen, Aldezarrien hainbat ekitaldi egingo duguz, gure gobernu taldien helburu estrategikoetako bat izan da Aldezarrari bizitzasune bueltatie, gitxienez saiatutie, eta hori dalata, saiatu gara alik eta ekintzarik gehienak, aldo guzenak, Aldezarrien antolatute. Umien ekitaldizek Aldezarrien leko desberdinetan, baina Aldezarrien izango die, eta uztaileko gehienak, ezta? Bai. Uztaileko gehienak Aldezarrien egingo daguz. Helburu estrategiko moduen eukintze, saiakera hori egingo dugu, eta
Eta gero beste ohartzu bet, ja kultur ekintzekaz lotute dauena, bai ja bidalitze daukaguna etxietara heldu jaku San Juan zue, Bermeon zerregaz, heldu da gutuna azal bat. Honegaz izenburuegaz. San Juan zue, txarra kanpora, onak barrure. Ez dakit, zehain bat herritar hurbildu jakuz, zalantzigazia zertarako da. Negize da, Bermeon zer barruen agertzen dela aipamentzu bet eta zertarako dan. Bai, bueno, aprobetxata medio hau dekogula, bueno, hau pentsagendun, apurtzuet inguru giru egaz daukagun edo euki behar dugun errespetu egaitzik plastikuek bota biharrien zutera, bueno, gutuna zalau bota dugu eta ziozer bota behar badugu zutera, papelezko horretan botatie eta ez plastikuek eta plastikuek. Orduen, etxe guztizetara heldu da Bermeon zerregaz, eta aprobetxaitzen dut momentue azalpena emoteko. Naiz eta Bermeon zerren bertan ekarri dakarren, Eta gure aldetik, zalantzarik edo zio zer galdetzekorik badauen, bestela amaitutxet emoten dugu gaurko prentza horrekoe. Hala, eskerrik asko.